Parte hartu dut, uste dudalako gurasoen aldetik oso garrantzitsua dela horrelako ekimenak bultzatzea. Guretzat bada, lehenetzi behar den kontu bat ikastoletan, eta gure sostengu osoa mobilizazio hogetai. Urteak daramagu arazo honekin eta Eusko Jaurlaritzaren berriak positiboak diren arren, borrokan jarraitu behar dugu. Guk uste dugu gure seme-alabek behar dutela kalitatezko elikadura bat eta gure jantokietan hori ez dugu uste betetzen danik. Egia da bai azken boladan aurkitu direla eskola batzuetan larba batzuk eta berri horiek agertu dira, eta hori ez da bidezkoa. Orduan uste dugu kalitatezko janari bat behar dugula eta horregaitik etorri gara. Nik espero dut Eusko Jaurlaritzak betetzea bere hitza. Ikusi nahi baldin badu gaur arratsaldeko argazkia oso agerikoa da gurasoen kezka badela, seme-alaben elikadura, eta nik benetan espero dut haien hitza betetzea. Nik uste dut ezetz. Gure borroka da sukalde propio bat. Zalantzak ditugu, baina esperantzara kondenatuta gaude, eta hori, borrokan jarraituko dugula hitza bete arte.